Esan aldiozu inoiz zeure buruari, benetan zoriontsu izango naiz noiz. Sarritan etorkizuneko ametsen atzetik gabiltza, oraina ahaztuta. Ezagu ezazu Sarak beti munduan zehar bidaiatzearekin amestu zuena. Etengabe lan egin zuen, diru guztia aurreztuz, noizbait, bere abentura handiari ekingo ziola aginduz. Urteak igaro ziren, atzeratutako pozekin eta irakurri gabeko liburuekin markatuta, beti eskura ezina zirudien etorkizun baterako. Saraka ikusi zituen bere lagunak bat-bateko bidaiak eta pasioak besarkatzen. Beraien barreak inbidia zituen, hala ere bere buruari esaten zion bere ikuspegi diziplinatua jakintsuagoa zela. Hots txiki batek barruan galdutako unen inguruan susurlatzen zion, baina baztertu egin zuen, bihar sari nagusia zuela ziur. Bere bizitzak oraindik ez, eta, iao, serie bihurtu zen. Egun batean, osasun susto batek Sara erabat astindu zuen. Ospitaleko ohean etzanda, ukitu gabeko bidaia liburuskak eta itzalitako ametsak ikusi zituen. Konturatze sakon batek jo zuen, bihar ez dago inoiz bermatuta. Orduan eta han erabaki zuen bere ametsetako helmugara txartela erostea, ez gehiago itxaroten. Saraka ez zituen baldintza perfektuak itxaron, berak sortu zituen. Ikasi zuen benetako zoriontasuna ez dela helmuga bat, baizik eta egunero bete-betean bizi den bidaia bat. Bizitzaren ieskorrak oraina gozatu, gure pozak gaur bilatu eta bizitzaren funtsa inoiz ez atzeratzea eskatzen du. Ez atzeratu zure zoriontasuna. Zertarako ari zara itxaroten. Eman pauso hori, egindei hori, edo planifikatu amestu duzun abentura hori. Arpidetu basko ere porra gaur zure bizitza onena bizitzera inspiratuko zaituen istorio gehiago lortzeko.